Duela 6 urte, 2018an, Izabako Kurruskla Kultur Elkartea eskatu genion mesedezea irakasten altziguten txuntxuna dantzatzen, Uztarrozekoa eta Izabakoa. Izan ere, haiek lan handia egin dute dantza hori berreskuratzen eta dantzatzen, Izabako 6etan, eta halaxe hasi ginen, aste santutan edo joaten ginen ensaiatzera Izabara. Eta ideia zen, Almadiaren egunean burgiko taldetxo batekin dantzatzea eta berreskuratzea ere burgin erronkari barko dantza. Emakumeok lan egin dugu Almadieroen elkartean, baina gure emakumeen paperak lehen ez genuen ikusi. Orduan hasi ginen orain dela 10 urte aldera, latxailea ateratzea ibaiara arropa garbitzea. Orain emakumeak Almadiak egiten dute eta ere joaten dira Almadian. Baina emakumeak hori ikusteko, jendea ikusteko, ateratzen gara ibaiara. Duela 4 urte hasi ginen dantzatzen, eta azkenean ensaiak egite ditugu aste santuan zehar, eta gaur egin dugu egun baldenago, dena juntatu gea, eta hori ensaiatun dugu. Nor dantzatzen du edozeinek azkenean, bai gazteak, ezain gazteak eta helduek ere dantzatu dezakegu. Eta hori, azkenean ondo pasatzeko eta zerbait berezia egiteko baita ere.